Bueno, albiste hon batekin gatoz, etxegabetzea gelditzea lortu dugu. Aquí no me tiren a la calle con esta enfermedad. Que ayuden a los demás también. Porque estoy que os quiero mucho. De verdad. Etxegabetzea gelditzea lortu dugu. Azken momentuan jakinen hasi dute hau. Ez dakik oraindik zenbat denborarako, epaitegietatik berrien esperoan gaude, baina argi dagoena da, gaur emakume hau, Ana, ez dutela bere etxetik botako. Garaipen hau gainera, argi esan behar da, antolakuntzari eta borrokari esker izan da. Etxegabetze hau isilpean eman zedin nahi zuten, eta hemen bildu garen jende guztiari esker, baloratu dute etxegabetzea gelditu behar zela, ez? Eta zentzu horretan jarraituko dugu hemendik aurrera borrokatzen, Ana Belen bere etxean gelditu dadin, kalitatezko etxe bizitza baterako sarbidea bermatuta izan dezan, eta, mundu guztiari eskertu nahi genioke hemendik ere, aprobetxatuz, ona bertaratu izana.